Euskadiko erakunde publikoak lanean ari dira garapen eta aurrerabide jasangarriko eredua ezartzeko, aintzat hartzen dituena bai ingurumen ikuspegia, bai sozioekonomikoa. Eusko Jaurlaritzak laguntza eskaintzen die Euskadiko udalerri guztiei tokiko agenda 21 bere egin dezaten. Nazioarteko programa horren xedea da udal kudeaketan jasangarritasun irizpideak txertatzea, herritarren bizikalitatea hobetzeko. Udal Sarea 21, jasangarritasunerako udalerrien euskal sarea, 2002an sortu zen tokiko jasangarritasun politikak bultzatu eta tokiko agenda 21 ezartzea sustatzeko. Sareko kide diren 195 udalerrien ekimena aitzindaria izateaz gain, erabakigarria izan da gizarte eredu berria eratze aldera. Udal Sarea 21eko dira udalerriak, baita Eusko Jaurlaritzaren ingurumen, osasun eta garraio sailak, naiz uraren euskal agentzia ere. IOBE, ingurumen jarduketarako sozietatea, arduratzen da sarearen idazkaritza teknikoaz eta kide guztien jarduna koordinatu eta dinamizatzeaz. Udal Sarea 21 barruan, udalerriek ezagutza eta bitartekoak partekatzen dituzte, esperientziak elkartrukatu eta beren beharretara egokitutako zerbitzu sorta zabala eskuratzeko aukera dute. Udal Sarea 21 garapenak eta hura osatzen duten udalerrien kopuru gero eta handiagoak erakusten dute euskal udalerriak jasangarritasunaren eta herritarren bizikalitatea hobetzearen alde lanean ari direla. Udal Sarea 21ekin kidetzen diren udalerrien helburua da tokiko agenda 21 ezarri eta tokiko ekintza plana betetzea. Bestela esan da, udalerriek epe labur, ertain eta luzera beteko dituzten ekintzak zehazten dituen bide horria jarraitzea, gizarte, ekonomia eta ingurumen arloen kudeak eta hobetzeko. Lan horien betetze mailaren segimendua eta ebaluazioa egitea, funtsezkoa da garapen jasangarriaren benetako aurrera bidea neurtzeko. Horretarako aukera eskaintzen die Udal Sarea 21ek udalerriei. Udalerriek sarean eskuratu ditzakete informazio, metodologia, trebakuntza, finantza, aholkularitza edo errekonozimendu arloetako hainbat zerbitzu lagungarri direnak udalerri bakoitzera egokitutako jasangarritasun politikak ezartzeko. Gainera, aukera ematen dute tokiko agenda 21en aurrerapena Euskal Autonomia Erkidegoan ezagutzeko eta udalerri konprometituak saritzen dituzte. Udal Sarea 21en ekarpena erabakigarria da Euskal Autonomia Erkidegoko garapen jasangarriko plan eta politikak diseinatu eta gauzatzeko. Horren adibide dira, besteak beste, 3. ingurumen esparru programa eta Eko Euskadi 2020 Euskadiko garapen jasangarrirako estrategia. Euskadiko udalerriek etorkizun hobea izateko hartu duten konpromisoa eztabaidaezina da. Egun, Udal Sarea 21 2010-2015 aldirako plan estrategikoa betetzen ari da. Errealitatea gero eta aldakorragoa denez, udalerriek egokitzeko gai izan behar dute, eta horretan laguntzen die Udal Sarea 21 etorkizuneko erronkei aurre hartzen dien sarean hitz, malgu eta sortzailearekin kidetzea.
Udalsarea 21 eta harenkide diren udalerriak lanean ari dira etorkizun jasangarri, bidezko eta solidarioagoa lortze aldera. Tokiko lana da mundu mailan eragiten duten emaitzak dituena. Mundu mailako arazoak, tokiko konponbideak.